Egunon, gaur nik erakutsiko dizkizuet entzean egin ditzakezuen ariketa batzuk. Hasi baino lehen, egun guztian entzean egon behar dugunez, azkenean gorputza gogorra geratzen da, eta hasi baino lehen pixkat aktibatu behar dugu. Hemen 10 repetizio edola suave aduktora irekitzen eta ixten, suave. Horren ariketan, hankak albo batetik bestera mugituko ditugu. Bizkarra osoa mugikortasuna emanez. Hurrengo ariketarekin pixkat atzeko partea luzituko dugu, isquiotibialak. Horretarako lehenengo bola bat bezala jarriko gara, eta gero luzatuko gara oinen punta ikutu arte. Suave luzatu, eta oinen punta ikutu arte. Horrengo honetan, barruko parteak aduktoreak luzatuko ditugu. Horretarako karramarro postura hartuko dugu eta besoak atzera. Orduan, bi aldetara mugituko gara eta besoak luzatuko dugu hankak ikutzeko. Hurrengoan, horreko partea, kuadrizesak luzatuko ditugu. Horretarako, enpeinea eskuak hartuko dugu eta oreka mantenduz saiatuko gara beste lurrean dagoen oinean ikutzea. Horrela ez dugu bakarrik aurreko partea estiratzen, baita ere atzeko partea luzatuko dugu. Bestean gara. Azkenik pixkat erlasatzeko, 30 segundu, hemen lasai, eskua kanpenan azpitik eta burua belaunatik gertu dotea. Ja pixkat gorputzan momentuan jarri dugu, giharrak poliki berotzen ari dira eta gaurko entrenamendua gorputzeko goiko zatia izango da, tren superior deitzen dena, eta hasteko betiko ariketa, flexio txiki batzuk. Gaurkoan nik era berezi batean egingo ditut, salto eta mugimendu lateral batekin, baina normal ere egin ditzakezue eta hasiko gara. Bigarrena, pixkat abdominalak eta besoak lantzeko. Orain sorbaldarako ariketa batzuk, pisu txiki bat hartu, alde zuena, eta hurrengoa, orain kore deitzen dena lantzeko, baina betiko abdominalak. Azkenik, biceps eta triceps landuko ditugu, horretarako pisuak hartu ditzakezue eta mugimendu bicepserako. Hartuko du. Azkenik, osoekin bukatzeko, tricepsa lantzeko, pareta baten aurka jarri, eta aurrera eta atzera mugimendua ikusiko duzu. Eta orain, el bonus track batez ere etxeko txikientzako eta hurrengoa izango da.
pareta zati bat hartu, eta besoak lurran jarriz, oinekin ikotza. Garrantzitsua, batez ere, burua ireki gabe, eta paleta zikindu gabe. Bueno, esan da guztia, nire ustez, oraingo momentutan aktibo mantentzea oso garrantzitsua da, eta egunero pixka bat eginez, hobeto eraman modu guztio. Eta, gogoratu, hau denon artea lortuko dugula, eta